Hemen dago. Bale, ateten betxela grabatuko eta ber. Ioizuet ardatzatzeko programa, hautatu dena itema jau, etortze gaituk, pegatze jau, eta Arduinoa konektatuta zeok da zuen stepper berdina. Bueno, dialte ziot. Karga burutu da. Eta joysticka X alde batean moitzea. Joysticka beste aldea, moitzea. Vale, hor gehatu ite, baina beste aldea emandakoan oaindikan paso batzuk emateizkik aurreko aldea, baina bueno, horrek igual. Asuntuak simple iteik, eskerreta eta eskubita oso ondo ibiltzen, vale? Beste zerreztik iten, orduan hemen iteikenaek liburutek ja deklarau, joystick X-a deklaratu, void setupian beste perra martxan jarri eta beste zerrez, eta void loopian be while. Joysticka irakurri aurrenengoan, eta gero be while. Joysticka 153 baino txikitxo balimaek, eskerreta jun. Eta joysticka 953 baino handilo balimaek, eskubita jun. Gehiago etxekak programa honek, eta iteik. Oso importantiek, 10, 11 ondo jartzia, horiek behar bezala jartzia, eta hori guztia, hemen dakazua, aspirinara etorri eskeo, repositoriotan, eragile linealian, hemen ziok nola konektatzeken, bale? Animo.